Zinemira zailean orkestu diren lanen artean bitxienetako bat da Telmo Esnalen Urtzen. Eta gurekin daukagu gaur, Telmo, kaixo, zumoz? Kaixo, zumoz, ondo, guztua. Guztua? Bai, gaina ura etorri zaigu, euri jere bai, eta seinale ona. Ura, bueno, Urtzen, bai. Urtzen, zuari zara Urtzen. Bueno, Urtzen baino, ez da, uretan edo itxasuan murgildu naiz pixkat, ez? Pablo Azkueren ipuina oinarri hartuta ur izenekoa, eta kontzientzia eta itxasua hitz egiten duena. Eta pixkat mundu hortan murgildu naiz. Ikusle bezala jokatu dut pelikula honetan, aurkitzen ditun informazioak eta pixkat ordenean jarri eta eskaintzeko publikoari, ez? Konfinamenduan sortu zenuen lan bada, bintzat ideia hor sortu zen, ez da? Bueno, ideia aspalditik dago, eta da, ipuina hor dantza itenen itzalaia Pablo Zaustarra da, nire zela, eta gerturatu zitzaidan, da ipuina eman zian, da irakurri nun, da gustatu zitzaidan, baina enekin ze forma eman proiektori, ez? Eta egia da, ibili naizela, dantza orkesten ibili naizelen, Argentinan edo Estatu Batuetan, kamaratxo batean ematen nuen, da Iguazura joten nintzen, eta sartzen nuen uretan, eta Patagonian ere bai, eta enekin zertako, baina bai itxialdian, etortzitzen dela, txinpartori edo txispa hori erabakitzeko, hola egiten badet, eta zintzen jolasten, grabatzen, aurkitzen ditun gauzak, eta pixka bat forma hortxe eman nion, ez? Konfinamendua oso produktiua agertzen duzu, agertzen da. Zinean, ez dago inbestorako izan zen? Bueno, nik uste denoi gertatu zaigula, ez? Etxean zaudela inbestor du eta etxeala inoa moitzen, orduan daukaztu denbora egiteko denetik. Ez, zenba denbora kentzen digun konsumismoak, ez? Bai, bai, baina denetik egiten duzu, denetik gainera, oza, esloveno ikasi, hori gira, hori guztia. Bai, hainitz, a ber, pelikulan azaltzen den guztia egiten nahi nintzen. Ez dut gidoi bat idatzi hortarako, ze ondo geratuko den aguakateak jartzea uretan aberatatzen sustaintzen den. Ez da, oiko lan sistema bezala, ez dut gidoi bat eta horri jarri. Egin detena da, hainbat gauza egiten dituna normalean, pentsatu nuen, hau agian ondo geratuko da. Eta jun naiz, segunetatzen bat bideon izan, sarreran bat egin behar nino transizio antzekoak, eta dantzare egia da grabatzen nahi nintzala, San Pedron erakusten ibili nintzen, dantza makumetalde handi bati, eta zarautzen ere bai, eta norbaitek esan zera, zeratik ez ditu bideoak egiten da, zin nintzen bideoak egiten da, gero, otu zitzaidan, igual ondo legokela. Jartzea baitare pelikulan, eta egiten ditudan gauz guzti horiek, egin ditut normalean, edo nahikoa normalean, agian, euskalo. Bai, ikusten zaitu ikerketan txeko bat egiten, zure bakarra detik edo. Bai. Horazteko, edo bat joperren kuadro daukazu. Bueno, karo, hortxe dago, baina, karo, ordenaio erosin unetik asko guztetan zait kuadro hori, eta hortxe jarri nuen, da hortxe dago. Bakarra eslatzeko primerakoa, ez edo bat joper horokorrean. Bai. Horrez, drak, oso ondo azaltzen du, ez? Bai. Jamonduan, draudela, arremanetan jende askorekin, baina funtzean bakarri gau. Bai. Baina norbaitek esango du, ze ondo pentsauta da hori hor jartzea, ez? Eta izlatzen du lapixka bakarda de hori, eta baina ez dago, oza, ez deta inbeste pentsatu. Pena, ez? Ona da, reflexio oso ona da. Bai, baten du lehizadara. Esango nuke gainera, gero nahi duzen zerbait dara. Esango nuke nire bizitza hola dala igual, eta horregatik dagoela. Baina, bueno, azkenean bakarradeak ere balka kutsu peioratiko dena, tipo bat, ez? Eta ez du zertan izan, ez? Azkenean bakarri jaio gara. Ba, nik uste, a ber, nik beste reflexio batea iritsi dezena pelikulain ondoren, eta taparri egiten den nire buruaz, eta esatet, oantxe neukan unean, nire buruarekin egoteko, eta ez nahiz kapaz izan den net pelikula bat. Zerzea normala nahi zen, ez? Igual zen momentu bat egoteko, zeure buruarekin, hausnartu, pentsatu. Zeure buruarekin egon zara? Ba, egon naiz, gaina esan behar dut, ez detela, ozera, konfinamentua hasieran enula pelikularekin hainitzen beste gauz bat idazten, erdi konfinautan egon jaurretik, hainitzen beste gidoi bat lan zen, laguntzetara bidali nuna, eta ondoren hasi nintzen pelikulak ikusten, liburuak irakurtzen, eta alako batean txispa bat etorri zaidan,
Eta baina ez zan martxoan izan, osea, izan zan ja neko aurrera dut konfinamentua. Uh-huh. Bakizu Isaac Dinesen idazleak Memorias de Afrika jatzi zuenak. Bai. Esan zuen, hori erabili ezak ez bai, zero noiz bai. Bin guztiak, munduko bin guztiak konpontzen direla urrek gaziarekin, malkoak, izerria edo itxasoko ura. Bueno, hor dago, pelikularen ardatz nagusia, ez? Pablo berak esaten du, eta filmean ikusten da, ehuneko hirurogeita hamarra planeta itsasoa da, ehuneko hirurogeita hamarra. Eta gu gizaki bezala ehuneko hirurogeita hamarra ura geha, baina izerdia botatzeakoan edo negarriteakoan ur gazia da. Eta hor, baita ere egiten... itsasoa, eta berak esaten duenez itsasoa geha, ez? Eta joku bat egiten du euskararekin, bai. Gezurra zer dan, ez? Ezurra eta... Oso bitxia. Bizkeri asko, askoren artean hori ere aipatzen da, ez? Euskarak edo hizkuntzak zehar eman daukan edo gureak, bai. Euskarak bereziki daukala harremana aurarekin. Bai, bueno, a ber, hori da, berak asaltzen dut teoria bat, bera ez da, ez filologa, ezer, eta, bueno, normalan bezala, ba, inork onartuko ez duna, baina baziran, bere garaian kapanaga bat adibidez, ur eta iz ere itxasorekin otze zitunan. Ez ur, itza, oso, bai. Otxe jarri zaiolako gero, baina ez ur, da... Urik ez daukana, da. Gure gorputzan da hoxe da, ez urra da, urik ez daukana, ez? Gez urra, urik, ba hori, ba, Pablok esango luken bezala, ba, egia, gezurra, ur gezabaldima da, egia, ur gaziaren berdu itxasuan. Berak dio eta neri, ba, bueno, ipuina irakurri nuen asko interesatu zitzaidan, hori eta beste joko asko egiten ditunak, eta horregatik, neukan beti buruan enekin nola forma eman, koherentea izan nahi nun baitare zerbait egiterakoan historia horrekin eta bueno, bere filosofia baldin bada geratu inbehar deula geratu, goaz denbora guztien bat eta bestea korrika tal. Eta agian horregatik ez, geratu geanen atera da txispa eta modua kontatzeko historia hau. Uh-huh. Ekologista ere bada ez? Bai, ez que nik uste badauka punto ekologista, noski. Noski, eske, azkenean itxasora botatzen ditugu gure zabor guztiak, ez? Horrein ere, jolengoan jaso nun, kurizo da, jasotzen dituzu, demora guztian WhatsApp eta, jo, ba, ez dakit, kaiu pila bat, arrainak, ja, maskari jengomakin engantxauta, eta hil zorian, ez? Eta berriz ere, ja, ez dakit, bazirudien itxialdian zerbait aldatuko zala eta hobet, ez dakit, momentua zala naturarekin bat egiteko eta aldatzeko hainbat gauza eta jo, nik sensazioa daukat berdin jarretze dugula eta agian okerrago. Oso digarri izan zen itxialdian hainbat irudiko zen ditula naturak zibilizazio hartu egin zuela. Bai. Oso demora gutxean, gira. Bere basterako... Bere ala. Bere ala. Animalian hartzen ziren egin. Bai, eta nik ere... Igertzen una zen, lehiotik begiratu zerura eta sano, oza, itza ez, begiratzen zinun, na, sano, eta zenbat ilunargitze polit izan dian aurten gudan, nik ez dut uste kasualidadea denik, baiz eta jetxideu, odeo, jetxida, kontaminazioa pila bat, eta igerriten da, igerriten da, bere ala. Beraz, lurrak eta lurrak badute sendatzeko oso almen handia, ez? Badiru di baietzen, ez dakit, baina badago jendea hor sendatzen duena urakin urtetan zehar ibilidana sendatzen, eta gaur egun astuta ditugunak, ez? Renekin ton bat, edo... Urbedeinkatu da, hori ez zentatuko. Urbedeinkatu da... Bedeinkatzik baldo, zehose. Aipatzen duzu, ez duzu... Erlegio aldetik planteatzen, baina bai... Osa, zenbateraino daukaten garrantzia hitzek, ez? Bai. Hitzek eta gu ura garen ez ere, gure ur hori kutsatu daitekela edo garbitu daitekela hitzen bitartez. Bai, ba hor dago, ba, ez dakit, ba, Mazaro Emoton esperimento horiek hitzarekin jolasten dutenak, eta baita ere Goio Iturregik egin dako ba, labur hori azaltzen dena pelikulan, ze eragin daukan urak, segun eta ze hitz esatu jozunen, hitz ederra esatu jozunen gauza ederra pasatzea, eta hitz,
gaiztoak edo txarrak esatezkizunen ur hori zimeltzen edo juten da, eta karo, gu gizakia geha, 70%-a ura baldin magea, ba, hori ere gertatzen guri. Eta maltrato hau lasten da, beti baita ere ez hitz txarrekin, eta pixkanaka juten da, ba, pertsona hori pixkate zimeltzen edo lehortzen edo ez dakit, eta... Utzen, ere bada, nabait, elkarren zaintza buruzko refleksio bat, ez? Bueno, ezke azkenean, ezke denok era parte, ez dakit, eta beste refleksio polit bat bada hor, ez dena de, ez dago hemen zurik edo beltzei, danak ja ondar kolorekoak, ez? Eta, karo, beti, ez dakit, askotan badirudi behar degula, aurkari bat, gurea ba sendotzeko edo, ez? Ta ta Pablo. Bai, o sea, alde batera edo beste. Bai, eta azkenean, ez? Eta beti egia ba, ez dakit, 70%-a ura baldin magea, ba ur hori mundu, o sea, planetan ura dagoen ura zikloa egiten du, eta itxasotik hartzen da, mendit, uria bezala erortzen da, eta berriz ere itxasoa da, eta zikloa da, eta orduan, gure ura baldin magea, horren parte geha, beraz, ura denok, 70%-a hortan berdina geha. Kontu da, klaro, ur gehiago ez dela egiten, ez da generatzen ura. Ur berdina da. Bai, bueno, a ver, es que me igual... Bai, nik uste bai, bueno, a ver, ez da... Bai, 70%-a baldin magea beti da, 70%-a, karo. Bai. Hoi da, bai, eta, bueno, Pablo berak esaten du, ez, igual, analizatuko bagenu molekula uraren zer dagoen, ba, hor lortuko ba, baina badakit, badaudela, ze, nahiz eta pelikulan azaldu ez hori, jakin nun, bat zegoela jendea analizatzen, ba hori ze informazioa, uraren informazioa, baina, bueno, ja, esan beste... Informazio energetikoa, azkenean. Bai. Energetikoa edo antzinagatik datorren informazioa hor, ez dakit, mundu bada. Hor da saltzen da, beste pertsona bat, Goio Iturregi, hau, beti izait, goratzen ez da, deitu behar diok beste tipo bati, eta jo, ez que ja, benetan, ja, uste, ja, bai, baina ez pelikulan saltzeko, iretzat. Ikasmen bezala. Eta hor dakat pendiente, gaur dator estrenora beha, eta behar baditu beste ideia batzuk, eta jorratu behar ditugunak, eta zantzia, bale, ongo geha, eta a ber. Osea, hori da, ba, bueno, ni iritsi nahi zen puntu batea, eta, bueno, interesetzea jo nahi badu sakondu, ba, hor mundu bat dao. Aktore lanetan ere ikusi zaitu, bueno, denok nola baita ibiten gara, gure lanetan ez giren gauzak egiten, ez teknikari makiladoren ere kasuan. Bai, bueno. Abistatzaile eta zu aktore. Bai, grazia egiten ditze, beti egindetan ez dut izan izango, baina aktore batzu beti izaten ziaten nik inbert nula aktore bezala, eta zuzendarin bat edo beste izaten ziren beti noiz baiti datziko dira zerbait ditza, baina inorketzik eman aukeraik. Bueno, 8 pedidos basko zean saltzen nahi zen. Eta zian aukerik ematen da nire burua jarri. Ez, azkenean, etzan nire asmoa, baina ez zion beste erramintarik neukan kontatzeko, eta esan nuen hola inbertzala, eta nahiko larri nire burua ikusten batzuta, baina, bueno, kapasa izan naiz, gero ja itxialdia bukatu zanen, da erakutsi nionen Lorani eta Manexekin, beste montatzeileekin, zarostarrekin, ja elkarlanean eginan aurretik eta hola, eta Lorani erakutsi nionen, da, jo, zaten nion, jo, ni pixkatola nire burua, baina kontuatzen ginen beharrezko pertsonai bat zala, ez da, agian, kapaze izan naiz, beste bat, narratzaile bat ikusteko, guain ikan, momentu batzutan, hola, beste zuen... Bai, kosta zail, baina lortu dut, bai. Zezak izun zuri. Honek, fikzio oso realitateketeko, nago luke, ez ez epetxatu? Bueno, azkenean, Pablo ipuin hartzen badezu, bai, indaiteke, ba, ez dakit, olentzero berri bat, Euskal Herriaren zatez, ur,
eta interesgarria, pertsona mitologiko bezala, oso interesgarri izango litzateke. Baina hasiko ginean egiten justu urrek nahi ez duena, ez? Berriz ere, ba hori, ba edo, ez dakit, haundikeri bat. Haundikeri bat egin goen nuke, nik uste. Eta nik adibidez, enuen hori egin nahi, gaina, dantzatik netorren eta dantzan antzeko zerbait egin ziteke, baina zaidan, ez dakit, Oso polita da, oso preziosita. Bai. Honekin ez dakazen ikusi. Ez, pelikula honekin ez, baina bai uripuinarekin egin zitekela olako zerbait, ez. Baina ni ez dakit, ez zaidan iruditzen hori zan da bidea, eta hola atea da, eta ez dakit. Zer proiektu da behar Ba, prinsipioz, ez daukat, a ber, eskuartean badauzkat gauza, baina eskezin da, zan, lehen esan, komentatu betena, idazten hain itzala, eta oan dia zinemaldia pasatzen da, eta berriz ere lasaitasunera iriste garen, berriz ere ziko nahiz gidoi horri beste bulta bat ematen, ez dakit nik zuzentzeko moduko gidoia da, edo beste norbait entzat izan diteken, Beste alde batetik, beste proiektu bat badaukat hor erdi biderauta, baina dena geldik dago, gaur egun ja dana dago... Bai, geldik. Bueno, behintzat, bai, ze... Ez dakit. Ez dakigo. Oso komplikatu dago. Bakizu, azkenean krisi guztietan gure sektorea, kultura oroar lehenengoa dala jasotzen dena. Komentatzen dago, deigarria dela, zenbat kontsumitu dago. Zule dengoak, nik denok, bai. Kontura, eta nola liteke alde batera geratzea krisian gara. Bueno, ez que kulturak begiak zabaltza ditu eta hori ez da interesarri. Egia, bai. Baina, bueno, urtetan eta mendeetan bizira onduen zerbait da. Bueno, nik, a ber, nik zine egiten lanean 80 eta... Zortzian edo ingo nuken lehenengo pelikula eta jagara jartan krisian zinea eta jarraitzen dut, eta krisi aldi bakoitza, ez da gizema krisi pasaitugun, hau krisi sanitarioa da, baina sanitarioa baino ja ekonomikoa bilagatu da, bere ala, orduan, ba bueno, beste bat, eta hau pasako da, eta beste bost urte eta beste krisi bat asmatuko dut, eta venga, aurrean. Segurazkin geratuko dira? Bai, beti pasatzen da bezala. Eta, sorte onona, proiektu honekin, lan honekin, irten bidea izan dezakeu lagu proiektu? Bueno, gertatzen dara, pelikula hau egindan bezala, eta txukun geratu da, eta intentzia beti da erakustea pelikula, baina gaur eguneko egoerekin nola doden zineak, tarte egitea olako proiektu txikiari zaila izango da, baina gu borroka ingo dugu. Uste, pentsatzen nahi geha, igual Gabonak inguruan izan ditekela garaiona, abendu erdi aldea edo hasieran edo bestela ja datorren urte arte itxoin, zer gertatzen di joan aforoekin, gauzauekin, borge, klaro, ja lehen jende gutxi juten bazan zinetana, eta gaur egun ja aforoa erdira jarri bada, eta jendea beldurrez baldima da, zinaretora juteko. Leku seguroena, da, antzoki bat momentu honetan. Bai. Inorrez bat zarekin, inorekin, lenguan kompetatzen gero maiakin, eta kultura seguroa da ere bat. Autobusa bai askoz meiago, lantokia bai askoz meiago. Bai. Taberna bai askoz meiago. Autobusak eta trenak eta abioiak eta baino askoz gehiago. Eta gainea jantziten du pertsona, eta hori importantea. Eskerrak. Hamei eskertzen bat altzatik. Zuei, komendatzatik.